a ver, txe, Euskaldunak, no, Euskaldunak, Pixka, baina hau zubera gaztidia, ez du Euskalduna? Ez, zu bai? Bai, pixka. Pixkat edo pixka baino gehiago? Bueno, gehiago, bai, bueno, Bai? saiatuko Ze, bos baier lehiaketa zautzen duzu? Ez. Bost minutuan galdera egiten ditugu. Vale. Eta beti behar dut erantzun zuzena. Vale. Jakin ezkero, bota. Eta ez badakizu edo zeini galdetu. Libre duzu. Eta nire ekarri erantzun zena. Orduan, asmatzen duzun aldiro, 20 euro. Vale. Eta ziur naiz, 5 minutu bukatzerakoan, ziozarekin gatu zerrela. Vale, venga. Orduan, prest daude? Bai, prest Pascal dago, horretek bai, egiteko. bai, Venga, bai. bos baietz. Oso ondo, mikroa jarri eta harira. Bueno, orduan, zer daukagu, bikoti hemen, Bai, talde bat gara, bai, zuk zenbat urte dituzu? Zazpi, Eta izena? Jon, Jon, oso ondo, eta asko dakizu? Asko dakizu? Bai, ongi, eta jak badaki asko? Bai, nola izena? Eduardo naiz. Eduardo, eta nungua? Iruñekoa naiz. Iruñeko, hombre! Ba, guazen ba, polik aurrera. Vale, ba, guaz. Eta gaina txoritxo batek errandit, gaur zuretzat egun berezia dela. Bai, Zergatik? nire urtebetetxea delako. Hombre, zorionak! Zenbat urte, oita? Oita zenbat? berrogeita lau. Hombre! Atiatxo oso gaztia gainea, ez da? Bueno, ba, hasiko gara lehian. 5 minutuan galderak egingo izkizut, eta asmatzen duzun aldiro 20 euro. Vale. Eta gero, korrikatitzerakoan lasai. Vale. Aurra gatu ganekin, zunekin formal, bale? Hasiko gara. Demora, nor izan zen instinto basikoa pelikularen emakumezko aktore protagonista? Sharon Stone. Bai? Bai. Denbora. Eta pelikula horretan zer duzu gogoan? Batez ere bi hanka luze-luzeak. Luze-luzeak, Bai, luze-luzeak edo eta tik-tak, bai, ez da? bai. Vale, ordo, Sharon Stone. Bai, oso ondo, 20 euro, ongi. Jak, gorde duzu? 20 euro, hartu Gorde, gehiago. Mazpar, gorde, ongi. Zazpi ondo besterik ez. A ber, Adi. Adi egon, Jon, adi. Kamora, zein herrialdetan dago Machu Picchu? Zein herrialdetan dago Machu Picchu? Machu Picchu. Bai, nun dago Machu Picchu? Non dago Machu Picchu, Jon? Non dago? Peruen. Perun, bai. Denbora. Peruen. Zuzen, oso ondo, claro, broma. Makina. Hartu, Jon. Zuena dago. No. Kondora. Kondorrak Bai, ze, kondor. Peruarrak dira do? Kondorrak, peruarrak. Llama guay. Andesen. Asko listua botatzen dute. Listo asko, nortzu goie. Llamak. Bai. Zazpi urte bakarrik? Bai, bakarri. Zer da, akia bezain listu, ama bezain listu, hau zer da? Ama bezain bai, listua. bezain listua, bai. Eta ja zenbat diru daukaztu, zenbat diru? Zenbat diru baduzu, Jon? Berroi, eta Bai. denbora zenbat? Amazazpi, Hamazazpi. oso, Hala, vamos. Zuzendari, nik nahi dut laguntzaile. Fitxatzen aldugu, merketa ona, diru eskorrik ez da. Azatxekin, hau ondo. A ber, denbora, zer instrumento mota da akordeoia? Akordioia. Zer instrumento mota? Perkusioa, Perkusioa. Edo zer da? Aizea. Aizea. Bai, aizeak. aize instrumentua? Bai. Aize metala, aize instrumentua? Bai, denbora! Denbora! Markatu esaten, sortu zintuen ama. Nola izaten altzea, hain handia, hain txiki izan da. Bai, aize instrumentua, oso ondo! Bueno, konservazioa. Kalo, bero bat! Baina, hau, nundi bat Eta gaina diru eskatu. Taka! Baina... Baina hau gu ere geratzen dugu. Momentuz, 60 euro eta 38 segundo. Oso ondia da tipua. Bueno, bai. Oso ondia. Eta eskola zer moz, ongi? Bai. Nota honak eta dituzu? Bai, irubikain. Irubikain. Perfecto. Bueno, jarraituko dugu lehian? A ber, bueno, mira, hau erantzutuen badiazu, ja, ez dakit, belauniko jarriko naiz, ingo izot hola, eta ez dakizten bada gauza. Ez asmatu. Txabalin. Baietz, Ez Jon? asmatu. Baietz. Txabalin, ez asmatu. A ber, demora, Iruñeko zein auzotan sortu zen barrikada taldea. Iruñeko zein auzotan sortu zen barrikada taldea. Non bizi da Unai López eta hoiek? Non bizi dira? Andres. Bai. Denbora! Markatu. Zuzen! Olatua.
txalo bero bat! Hau bai, zer da! Bertxo euro! Taka! Aizu! Ja, 80 euro, 50 segundu. Oraingo hau asmatzen baduzu, jarriko naiz belaunikoz, joango naiz tuterara belaunikoz, eta ez dakiz zer gehiago. Ados? A ber. Denbora, zein herrialderen bateratzea lortu zuen Otto von Bismarck. Otto von Bismarck. Bismarck. Bismarckek. Otto von Bismarckek zein herrialderen bateratzea lortu zuen. Eta bestela mutxu. Mutxu, venga. A ver. Mutxu. A ver. Mutxu, a ver, galdetu hortik. Amatxo hori edo, galdetu. Non jaio zen Otto von Bismarck? Zein herrialderen Otto von bateratzea Bismarck, lortu bai, zuen nongoa, Otto von bai. Bismarckek. Alemania Izen edo... eta bizen horrekin, ja, zot horrekin nahiko pista da hola, baina. Ba... Horrengo negan, A ver. aurrak eta asmatu, hoi makina. A ver. Hau makina, a ver. Guk uste dugu Austriako zela. Austria, Bai, Austria da erantzuna? bai. Denbora. Austria, Otto von Bismarck. Ja, izen abizo horrekin, ja, Austria, Alemania... Imperio Austro-Húngaro edo olako Austro-Húngaro. zerbait, bai. Bueno, barrango izut, Austria da zure erantzuna. Bai. Ez, Alemania! Bueno. 20 euro. 20 euro... 20 euro. Jaga. Bai. 20 euro, Bakarrik 20, Jon? Torizok, 60 hoxe. Vale. Zemat? 60? Vale, eta bat eta 37. Baina denbora asko falta da. Lasai. Jarraituko dugu, bai? A ber, denbora, nola ditzen zen un paso adelante telesailetik sortu zen musika taldea? Un paso adelante. Un paso adelante, musika telesaila, taldea. hortik sortu zen musika talde bat. Musiko talde bat, Bai, bale. zen hori behar du. Un pasito, zuk erran, yo, un pasito pa'lante, María, esto zer ikusi berrikan, Un pasito pa' atrás. Venga, mucho. Nola Un izan paso zen adelante, bere bai. izena? Musika talde bat sortu zen, telesaila Vale. horretatik, talde horren izena, un paso adelante. Euskara hitz egin duzu? Un pasito adelante, Ez dakizu nola ziren talde hori. Upa Dance, bai. Junan, Upa Dance. Upa Dance, Upa Dance. denbora. A ver. Nola zen, un pasito pa'lante, María, un pasito pa' atrás. Vale, ordon, Upa Dance. Upa Dance, bai. Bai, Upa Dance, Bai, berriro, oso. Hartu Quieto. Tori jotxu. Venga, 80 euro, Alba hartu ongi. 80 euro está, 2 eta 10. 80, 2 eta 10. Iopa, Klariona, zuzendari, jak. Klariona, Hoxen, bai. Vale. matematika. Matematika, Vale. bai. Ez dakit, jore ja, zazpurteken abiken badu ja, Ja, ikaragarria, bai. vale? Odon, hau da zure arbela, Vale. eta da, parentesien artean bi zenbaki eta gero bider beste zenbaki bat. Vale. Ados? Ordon, apuntau, parentesia, denbora, bai. 15, bider 74, zazpilau, itxi parentesia, bider zazpi. Bider zazpi, hoi da. Baga, emaitza behar dut, oran emaitza. Bota. A ver. Norbait mugikorra badu. Mugikorrik ez, bai. mugikorrik ez. Buruz, ebetxe, buruz edo. Ah, vale. Kalkula egin behar da. Mobilak ez du bale jo, mobilak ez du bale jo. Erantzun bakarra ez du bale jo. Erantzun bakarra ez du bale jo. Oia, metxe ea, taka, taka. Ondo. Aupa. A ver. Ez da ikuste. Quiero ver. ¿Qué me he liado ahora? Me he liado a ver, 1574. Espera, que me he liado. No Etxetik tengo aquí. ikusi da ematen da erraz, Amigo. Venga, animatu pixka, venga, aupa. Aupa. Bota. No, 11. Vale, ondo, eta gero, Bai. bider zazpi. Hoi da. Bota. Bai, ez da? Hoi da, zazpireun eta hirurogeita hamar. Bai, hori da. Denbora. Eskerrik asko. Txalo, bero bat, ez? Oso ondo, Klariona, hola, zuzendari, Tori Klariona, hola xen. Ordon, 7.000 eta hirurogeita hamar.
Erantzun zuzena, oso ondo. Txalo. Tak, ongi. 80 euro, zenbatu ondo, uste 80 daudela hor. Egun euro, Oso ondo, 100 euro. 348. Bueno, a ver, denbora, zein zen Japoniako enperadorea Hiroshima eta Nagasaki bombak jaurti zirenean. Bale, bai. Hiroshima eta Nagasaki bombak jaurti zirenean, zein zen Japoniako enperadorea. Enperadorea, bai. Bega, Bai. bi bomba famatoiek. Bai, baga. Bai, galdotu, bai. Bega, galdotu hortik gana, Bigarren Gerra Mundiala eta Hiroshima eta Nagasakin enperadorea nori izan zen, badakizu? Hirohito edo lako zerbait, edo ez dakizu? Bueno, Hirohito. Hirohito? Bai. Denbora. Hirohito, Ito, bai. Japoniako enperadorea, Hiroshima eta Nagasaki bombak eta Bai, nik uste du bai ez. Hirohito? Hirohito, izaten aldeena, hogeito, edo 20 euro. A ver. Bai, Hirohito, ongi, oso ondo. Txalo. Claro, animatu. Taka. Jon hartu, Jon. Bertzo 20 euro. 120 euro, ongi. Oso ongi, Eta Jon. denbora, 4 eta 23. Bueno, a ver. Jarraitu behar dugu, baina geografiarekin, bale? Geografiarekin, bale. Denbora, gaur eguneko zein hiritan altxatu zen Aintzinako Kartago. Aintzinako Kartago. Gaur eguneko zein hiritan altxatu zen Aintzinako Kartago. Bale, oso ongi. Venga, a ver, azkar, Hoi segundo esterik ez, Hori da Kartago noa, uste du. Rubia bantxai da pentsatzen. Afrikan dago. Kartago Nova, ez da gauza bera Kartago Nova ez, da Kartago. Non sortu Kartago. zen? Kartago. Gaur eguneko zein hiritan altxatu zen Aintzinako Kartago. Tunez edo... Kartago. Tunez, bai. Tunez. Bai, Julen, Tunez. Denbora. Tunisia edo. Tunisia edo, bai. Tunisia. Tunez, bai. Tunis edo Tunisia. Erraino izut, badut, behintzat berri hon bat. Eta da, erantzun zuzena, oso ondo. Baina eta denbora aldetik. Pasatu da. Osta, bai, zuzen, oso ondo, txalo bero bat. 5. minutuan hortzak asmatu duzu. Beraz, bertso 20 euro, guztiera ez tema bermeo, eunta. Txalo bero bat, eunta berrogei euro. Algitzongi, eunta berrogei. Oso ongi, Jon. Bosteko hori, oso ondo, bostekoa, oso bai, bueno, ongi, eunta berrogei. Baina nahi zen ezkero, 280 ere lortzen alituzu. Hala, bikoitzala ezerrez. Ja galderak bukatu dira. Bale. Orduan da proba bat egin. Non, bueno, zeo zer lortu, zeo zer egin, denbora tarte batian. Dena galtzeko arriskoa dago. Bale. Bikoiztea ere bai. Baina dena galtzeko arriskoa. Eta hau bestela da zuria. Bale. Zuk erabaki. Bueno, bazkaldu joan behar dugu. Bai. Eta ordua da, eta oso... Eta eta €100 patrik gaina €1. Bai. Eta 3 bazkarra orantzuka gaina bauzo behintzat. Bai, nahikoa da, eta... Orduan, plato? Bai. €100 Bai. Venga, ba, zorionak, txalo bero bat, oso ondo. Sorry. Tane mutiko hau, hoi nahizo benetako dirua? Bai? Bai. Venga, bazenka jarruetzen mangezu. Baina hau ere nahi dut. Hau nahizo zen, gordotxe, bueno, beste legatu bilatu eta mirala gatoz. Hoi nahizo gorde, zurekin, jolasteko eta